Zabaldu ditu ateak dagoeneko, Zarauzko liburu eta dizka sokak munoan kokatua egongo denak abuztuaren 30 bitartean. Ondorengo egunetan beraz bertaratu ezkero, zertxobait merkeago liburu eskaintza zabala topatu ahal izango duzue, baita musika alorrean ere. Asier Muniategi adituak xehetasun guztiak eman dizkigu. Zarauzko azoka munduan oso oinartutako azoka da guretzat, urtean zehar 23 liburu azoka egiten ditugu Euskal Erkidegoan, eta guretzat garrantzizkoa da baita ere, lan hau egiten duguna batez ere liburua zabaltzeko, kaleratara eta azken batean irakurketa bultzatzeko ekintza bezala hartzen dugu hau, eta urtengo honetan 28 estan izango ditugu azoka honetan, bai bertakoak, zein kanpotik etortako editore eta liburu saltzaile, banatzaile eta musika munduko ordezkariek baita ere izango ditugu berton. Guk eskertzen dugu, bai batez ere, gure lanak herrian eragin izatea, eta azken batean nahi duguna da, ohiturek ez daukenak liburuarekiko azokatik paso egitea, baina gero liburu dendak, herriko liburu dendetan erostea, eta azken batean guretzako oso garrantzizkoa da, liburu denda txikiak herrietakoak ere mantentzea. Horretzako guretzako da kultursare garrantzitsuenetarikoa, eta nahi duguna batez ere hori bultzatu eta horreri indarra emon. Eta hemen eskertzen dugu batez ere garoa ere izatea gurekin ere liburu azokan urte askotan izan bezala. Nahi dugulako azken batean publikoa, bezeroa, herrikoa egitea eta bertan liburu dendan gero izatea erosle eta ahulkuak ere bertan jaso ahal izatea, ezta. Zentzu horretan, hemen aurkituko duguna, alde batetik da liburu berriak, bai euskera zerderaz, beste hizkuntza batzuetan danak 110% berapenarekin, euskal liburu gintzan ere azken nobedadeak behin izango dira, gero aukerako liburuak ere izango dira, liburu merkeak, euro batean hasita aurrera ere, saldo, deritxogun liburuak, hain zuen ere, deskatalogatuak izan direnak, liburu berriak, baina oso prezio merkian, aurkitu izango ditugunak eta euskal dizkagintza beste alde batetik. Azken liburu azoketan ikusi dugunez, tendentziak ere nahiko antzekoa dira herrietan, eta guk uste dugu hemen ere antzera joango direla. Euskal literaturan, urtsi dira, Bernardo Atxagaren azken liburua, Zazpitzi Frantzian, nahiko arrakasta daukena azoka guztietan, Kirmen Uriberen Bilbao, Nueva York Bilbao, Elaberria, esan behar oso erantzun hona izan duela, jente aldetik, 9.000 aletik gora saldu dituia, hainbat edizio berriak egin dira liburu horrenak, zenik esanik Katixia Agirreren azken lana, Habitat, Irati Jimenez erortze dago, Jon Arretxere Fatun bere azken lanarekin, eta horrezi dira poluat jenteak azken boladan irosten dituenak. Fenomenoa da Toti Martínez Leziaren Nur gazteentzako liburua, bigarren alea, hirugarren gabonetarako aterako du, oian misteriotzuan ere, eta liburu horrek ere oso arrakasta handia dauka azoketan. Erdal munduari begiratuaz, esan behar aurtengo fenomenoa, Stieg Larsson baidala, eta hiru eleberriak saltzen direla, eta benetan ere fenomeno, sinisteko ere zaila dana, ez da. Berarekin batera ere, Ildefonso Falconesen lana, La mano de Fátima ere asko saltzen ari da, eta gero hor dago Paolo Giordanoren, La soledad de los muelos primos, horrek ere, pixkanaka asko saltzen ari da. Eta, Niño de Pijama Rayas, pentsaturik nahiz da zera, 4 urte edo, baina hor jarretzen du ere, salmentetan lehenengo postuetan. Hortaz, aparte horrek behar bada, salduenak dira, eta entzutetzuenak, baina badira ere, beste argitaletxe batzuk zetako, Basarai bera ere, amentxe daukagu, eta hor dauka, Las Hermanas Álvarez lana, Alex Oviedoren lana, Juanjo Olasagarreren azken liburua, edo Jose Fernando de la Sotaren poesia ere, eta Kepa Muruarenak noski ere, hortzi izango dira. Eta horrek ere, beste maila batetako libururen artean, esan behar da, gero Txalapartak ere, bere azken nobedadeak hor dituela, Basier Serranoren Erlojo Jolea, edo Iñaki Egañaren azken 100 historias, jarteako azken liburua, edo Sánchez Piñolen erena. Horrek argitaletxe guztiak hortxe dira, Erein argitaletxea, Elkar, Alberdania, gero Euskadiko editoren elkarteak ere, bere liburuak amentxea ditu, horre 10-11 argitaletxe bateratzen dira, eta gero etortzen dira, estan batzuetan euren liburuekin, eta hor beste 9 Euskal Herriko argitaletxen liburuak izango ditugu. Nik uste dut oso eskaintza zabala dela. Ez dago aitzakiarik Asierrek literaturaren errepaso sakona egin du gaurko prentzaurrekoan, orain berak aitatutakoen artean bat gogoko baldin baduzue, bertaratu eta erosi.